Zuk esan ez du, beti bezala bizkal luzatu. Bai, zeurako abentura batean sartzen zainean, hasi bakizu nola hasten zaren, bukau ez dakizu, ze ari tira eta tira. Eta gero zure buruari ere ebat dituzulako neurri batzu, eta azkenian batzutan garrantzitsu zuena, ahaztu zait hori esatea, eta beti holako zeak sensazioak gelditzen dira, baina interesantea da, bai. Eta ni harritua nago, jendean nora bildu den, eta bai. Zure ibilbidea, musika ibilbidean errepaso baten izan da. Agian zutzako igual pixkat pixutxua, baina hemen entzuten eginen atzat fraiskoa eta harinare, bai, izango nuke? Ez dakit. Nik hola izbatez deitu beharko banu holako Wikipedian direto, holako zerbait izan beharko ditzak ez. Ez, baina beti interesantea da. Batzutan faltan botatzen da, jendeak galdera batzu balitu, zegatik ez. Baina, egia da denei ere erantzutea ez liteke erretxa. Nik uste Garbineko oso ondo egin duena, prestatu zuena oso ondo egin du, eta hori da importantena gero azken finean. Ibilbidean errepasoa esan dut, nik bukaeran ingurun galdetuko nezuke gaur egun, Anje Dualde, nundik dabil, zertan dabil? Ni hor, oindik, bizirik eta irauteko gogokin. Eta hor galtzen du, nik kontzertuak ematen, eta beste, galdera bada, zerbait prestatzen egin naizen, esan izuke, aspaldian bai. Aspaldi hori luzatzen ari dela, eta bukaera bat badukan. Eta argian ezko ikusikon, esaterik baldau? Ez, nahiago dut batez aipatu, baina, banabil, bagabiltzaztu zara egiten bai. Gero, amaitzeko, EITB musika irratian zure abestia jarri izan dituzte, zuk orkestuak, eta arreta hitzaiten puntua da, eta ez da kanta batekin, abesti batekin, pare batekin edo hirukin, garai bateko abestiak aurkezten dituzu, baina beti gaur egun ere, eta atentzioa ditzen du, hala izango da. Bai, ze konturatu naiz, intemporal bihurtu diela abesti batzuk, sekulan pentsatuko ez nuena bere garaian, baina egia da batzuri hori gertatzen zaiela eta kostatzen zaidala esatea, hori atzo zen, ez, gaur ere bada, eta behar bat sensazio hori aipatu nahi zinun, benan egia da, bai, nik ere entzuten dutanean koño, benan ni zea bilor, eta gero kantua entzuten duzu, eta esatzen duzu, mira, ez da hain horako gezurrik ere, nire ustez, Bai, aurkezpenak kantuari ez dio ez gezurrik esaten. Tolosara etortzeko asmoi bai, eskualde honetara gitarra eskoan? Ni deitzen duten tokietara etortzeko prest. Tolosa edo nahi duzen tokira ez dago problemaik.